horrela esan dezakegu, ez? Bai langileak, bai eskualdeak berak eta bai esango nuke borroka sindikalak lortu dela lehenengo botean garaipen bat. Eta esango nuke ganera harrotasunez izan genezakela. Askotan saldu da gurekiko bakarrik begiratzen gondela eta hori ez da horrela. Gu borrokan ibili gara eta borrokan gabiltza enpresa zabalik gehatzeko eta bai aiaraldean eta ezkerraldean, ezkerraldeko gazteak eta landuin bat lortzeko aukera izaterena. Gu sartu ginenean enpresak 100 urte zeraman zabalik eta horren beste edo gehiago mantentzeko helburuarekin jarraituko dugu borrokatzen. Kasua bereziki garrantzitsua izan da, enpresa oso garrantzitsua delako eskualdean eta ere eskualde mailan ez delako bakarrik Tubos-Remidoseko langileen kontrako erabaki bat izan, baizik eta enpleguaren kontrakoa eta olako erabakiak datozenean, azkenean eskualde osoari eragiten dion gatazka bat eta borroka bat da, eta nik uste dut zentzu horretan azken aldian olako beste eredu batzuk bizi izan ditugunez, ere bizi izan dugula hau bera ere eskualde osoaren kontrako erabaki eta enpleguaren kontrako eraso bezala. Hemen plantilla kontziente izan da lehenengo momentutik Tubos-Remidosek daukan arazoa ez dela langileen artekoa, ez da bere baldintzak, ez da lanpostuak ere. Daukan arazoa da finantzieroa, eurek sortutakoa, bere garaian eskatu zuten mailegu bat banatu zuten eta diru hori zorra handitzera pasatu zen, eta han gertatu zirenak orain ikusten ditugu arazoak dakaztela. Honekin lotuta bai egindan kudeaketa, ez? Orain arte gardentasun falta ikaragarria izan da, konfiantza galdu dugu eta horrek kudeaketan egon diren personaje horiek ezin dira mantendu baldin badator inbertsore berri bat kudeatzen jarraitzen ezin dira mantendu. Behar duguna da, beharrezkoa izango dana da proiektu berri horretarako gardentasuna eta konfiantza, eta hala uste dugu errezagoa izango litzatekeela. Industria politikak ere, hemen Eusko Jaurlaritzatik bideratu izan den industria politika zentzu eta norabide horretan doa, inbertsore atzerritarrak etortzen dira, hemen inongo interesik ez daukatenak, baizik eta soilik etekin ekonomikoak ateratzea eta ez zaie inolako fiskalizaziorik egiten, ez zaie diru publikoa ez da baldintzatzen. Tubosen diru publikoarekin Trapagaranen zegoen eltzeirutegia Amurriora ekarri zuten eta 2 urtera esaten digute itxi behar dela. Nik ez dute intzun inolako instituzio hori esanez ia ze kudeaketa egindan diru publiko horretaz, eta uste dugu horrela ezin duela funtzionatu diru publiko hori, ez? Ez da enpleguaren apustu garbi bat egiten, eta orduan gertatzen eta ikusten ari garena da industria politika horren ondorioz deriba bat dagoelan, non enpresariek edozein erabaki hartu aldituzten eta ez dago inongo neurririk horri aurre egiteko, eta azkenean hori sufritzen ari garenak langile klasea da, eta gure eskualdean hori modu nabarian bizitzen ari gara, eta eraso oso bortitzak bizitzen ari gara azken urteetan. Aiaraldean bereziki, Aiaraldeako greba batzordea daukagu, eta nik uste dut Euskal Herriko eskualde guztietan egon behar zen kriston adibidea beharrezkoa dela, eta horrek askotan
esan dudana ez, intentsitate altxatxera bai behartu izan gaitu eta gure partez eskerra bakarrik eman alditugu bai Aiaraldeari eta bereziki greba batzordeari. Bai gatazka zuzenean bizi dutenek ikusi dutela ez dela beraien errua, ez beraiek hartutako erabakien ondorio, eskualdeak berdin sentitu izan du. Sentitu izan du, beraiek lanesku hori jarri dutela, zure bizitza, zure lana jarri duzula urte luzez, eta orain erabaki hauek inposatu dizkigutela. Orduan ikuste dute sentimendu hori oso orokortua egon dela sektore guztietan, belaunaldi askotan, gazteek hori ulertu dute, jubilatuek baita ere, eta orduan izan dela sentsazio bat kolektiboki erantzun bat ematearen beharra sentitu dela, eta hori antolatzeko eskerrak baditugula ez, tresna horiek eskualdean, badaukagula greba batzordea, eta hori antolatzeko erraminta horiek izan da askoz errezagoa dela artikulatzea erantzun potenteak, eta nik uste dut bizi izan ditugula kriston manifestazioak, kriston herri ekimenak, babes keinu pila bat jaso izan ditugula, eta nik uste dut hori izan dela gakoa, edozein erabaki atzera botatzeko, edozein erabakiren aurrean ez konformatzeko, eta hori eskualdearen garaipena izan dela.